gure helburua beti izan da kulturarloa lantzea euskaraz. Euskaldunentzat, publiko euskalduna izatea, Araban kokatzen ginenez, kokatuta gaudenez, arabarrak garenez, ba alea zela zerbait importantea guretzat ere. Hor zabaltzea gure irudia eta bueno, alean ikustaraztea beste hori egiten genuen lana. Etortzen baldin bada jendea, baldin baduzkagu bilerak, edo ba, bueno, beti izaten dugu hor, ba, jendeari irakur dezala hor gure bulegotxoan ere alea, eta gero ere etxeratzen dugu, hor etxean ba, bueno, begiratzeko zer dagoen asteburuetan, edo bueno, bertako informazioa guretzat premiazkoa delako, eh? Guk ere enpresa txikia garen, ez? Pentsatzen dugu ere, ba, txikiekin egon behar dugula. Eta nahi badugu guk ere handiak egin, ba, beti pentsatu dugu ere, ba, txikia direna gurekin batera etor daitezkela, ez? Txikiak edo txipiak handiak egitea. Gu azken urte hauetan egin gara, daramago urte gutxi, 7 urte daramago mundu honetan, eta bueno, ba, alearekin batera, ba, bueno, jaio, bizi eta hasi, hori da gure helbururik nagusiena, ez? Eta hortan da gaibu. Zioz betea, irakurri dena pozik eta alain, inorra aspertzerik.